naizela esaten dute. Familiak eta hori zertarako galdetzen du. Medikuak bere aldetik zahartua zaudela hori egiteko. Eta nik erantzun berbera ematen die guztiei. Hori egiteari utziko diodan egunean, naiz ni izango. Herri honetan nik ikusi dut, etxeak eraikitzen, bideak egiten, eraikitzen eta berreraikitzen, taldearen indarrarekin, auzotarren gogo biziarekin, elkar lanarekin, ereitearekin. Komunitatea ez da bakarrik egiten, landu egin behar da. Ahalegin partekatuak beti frutu onak ematen ditu eta indartsuak egiten gaitu. Hasteko erein eta aske izateko hazia. Hazia gauza txikia da eta lurri gabe ez da ezer. Uri gabeko lurra lehortu egiten da eta hazia galtzen da. Erein dezagun, jarrai dezagun ereiten. Bizitzak kenduen ez diezagula berak duen onena, talde batu baten indarra. Izan ere, puz bat txikia da, baina askok mendiak mugitzen dituzte. Izan ere, eskuatek gutxi hartzen du, baina askok mundua eraikitzen dute. Izan ere, abos batek susurratu egiten du, baina askok bizitzaren indarrez kantatzen duen abesbatza osatzen dute. Erein dezagun, jarrai dezagun ereiten. Erein dezagun eta mantendu dezagun auzolana. Auzolana, aspaldidanik Euskal Herriko bizimoduan oso errotua egon den ohitura. Kapazak izan gaitezela ohitura horrekin aurrera jarraitzeko.
gozion goizak burua. Bihotzak bizi-bizi doakit. Ba, pentsa nola nagoen ni. Ui, eta hau? Landare bat dirudi. Bai, ikusten dut, baina esan nahi dut, zertarako? Hemen ez dagoen zer esan nahirik gabe. Lehen kuboak, orain hau... Arrazoi duzu. Aizu, hemen zerbait dago? Raioa, ze omen da? Badakit, norbaiti emateko da. Zergatik? Landare baten ondoan dagoelako, eta landare bat zaindu egin behar da. Ureztatu, mimatu, eta ezin dago albo batean utzi baztertuta. Arrazoi duzu. Gainera, hain da zoragarria. Eta baliotsua, norbaitek hazia, ura eta lurra jarri dituelako. Beste pertsona batzuk zaindu dezaten. Lekukoa eman behar dugu. Joe, ba, bihozmin pixka sentitzen dut. Bai, baina bide hau elkarrekin egiten da. Gu, onaino iritsi gara, ilusioz beteta, nekatuta. Baina orain, beste batzuen txanda da lauzak jartzen jarraitzea eta landarea ureztatzea. Arrazoi duzu. Emango dugu. Emango dugu. Eta orain... Itxon! Nik daukat orain sorpresa bat zuretzat. Txorizaten jakin dugu, egoak ebakitare, traba guztien gainetik, euskera guztion xede, elkarrekin jardezagun, gainontzeko hizkuntzen pare, buruz bihotzez eta oinez, beste nabi urtuz gure, baina ezin bestekoa dugu, ondokoan urretaire, mundu honetan bakarka, gugoroldioaren lore, jaso ditzagun zubiak, herrian mila kolore, partaidetza eta elkarlana, atarrabiako ondare. Kita beste ikete Tira jarraitu. Bueno. Eta orain bai, Iñaki Erroz ikastolako zuzendaria eta bai Dernuin ikastolako lehendakaria. Aurrera eta gu bagoaz. Mila esker! Egia esan, lehenik eta behin, Arantxa, Oñatz, zorionak zuek bai duzuela kompetentzia komunikatiboa. Zorionak eta eskerrik asko. Usue ikastola, San Fermin eta Pa de Ziganda ikastolaen jatorria, orain dela 60 urte sortu zen. Urte guzti hauetan, bertsoan aipatzen zen bezala, partaidetza eta elkarlana gure ondare nagusiak izan dira, euskara eta euskal kulturarekin eta kalitatezko proiektu pedagogikoekin batera. Baina oraingo honetan, elkarlana omendu nahi izan dugu. Auzolanaren izengabeko protagonistak, oinez honetakoak, aurreko oinezetakoak, Euskal Herrian egiten diren auzolanak ere, era anonimoan, oholtzara igotzen ez diren horiek, gaua guneak zaintzen pasatu dituzten horiek, aparkalekuetan, arropa irteeretan, guzti horiek aitortza eta eskerrona merezi dute. Oinezetik haratago ikastolak ere belaunaldi ezberdinen arteko elkarlan proiektuak
besterik ez gara. Eta 60 urte hauetan jende asko pasatu da gure ikastolatik eta ikastoletatik orokorrean, eta hoiei esker gauden moduan, gauden lekuan. Eta bereziki gure hastapeneko horiei ere eskerrona eman nahi diegu. Ikastolok herritik sortua gaude eta herrira begira kokatzen gara. Eta horregatik ikasturte honetan jarduera ezberdinak burutu ditugu erakunde, elkarte, kolektibo ezberdinekin elkarlanean. Ikastola herrian errotua nahi dugulako izan. El homenaje de hoy es un reconocimiento al auzolan y a todas las personas que no solo hoy ni solo en este Oñés colaboran a cambio de nada, y por extensión también es un agradecimiento a todas las personas que han pasado por nuestra Ikastola y por las Ikastolas en general en estos últimos 60 años. Les debemos mucho y esperamos que dentro de 60 años otros digan de nosotros que estuvimos a la altura. Buruz etengabe lanean, bihotzez euskara maite dugulako eta oinez ekintzaileak garelako beti. Eskerrik asko eta Maiderri ikastolako batzorde buruari Maiderrena da hitza. Eskerrik. Burua eta bihotza esan diguten bezala, iritsi da eguna. Duela urtebete Zangotzan jaso genuen lekukoa. Eta orduan esan ziguten, bai, lekukoa aldatzeko momentua zirraragarria izaten zela. Eta zuzen ziren. Unea iritsi da eta aipatu bezala ari gara gaurko eguna bizitzen. Ez dugu ahaztuko konpromisoz elkarlanean aritu garen urte hau. Denborak aurrera eginda ere, esperientzia hau geri bihotzaren barrenean gordeko dugu. Gertaera eta bizipen ugari izan dira, eta batzuk gogoratu nahiko nituzke bereziki. Zalantzari gabe, familien eta langileen implikazioa eta parte hartzea. Benetan zirragarria eta unkigarria izan da ikustea, adibidez abestiaren grabaziora, Nafarroa Oñezen aurkezpenera, edo denaren inauguraziora zenbat eta zenbat jende hurbildu izan zineten. Ilusioz eta proiektuan parte hartzeko gogotsu. Hemos vivido también momentos entrañables, como el homenaje del Oñez Artea, o el encuentro que compartimos durante los Sanfermines con Yala Nafarroa, París 365 y asociaciones del CERMIN. Recordaremos con cariño la recogida solidaria de alimentos junto con el resto de ikastolas y la emoción de presenciar cómo distintas generaciones bailaban juntas romerías en el Oñez Txokoa. Eta udena altzolan erraldo joni esker, bihotzez, eskerrak emain dizkizuegu urte hau posible egin duzuen guztioi. Eta nola ez, Nafarroko ikastolen elkarteari ere, mila esker. Sare gisa batzen eta indartzen gaituzuen lotura bait zarete. Mila esker ere Marta eta atzean egon zarete guztioi. Mesedez, igo zaitezte, Oier Sanjurjo eta Josu Reparaz. Nafarroko ikastolen elkarteko lehendakaria eta zuzendaria. Eskerrik asko. Eta orain urrenak, Erentzun eta Sanfermin ikastola orain zuei dagokizue, eta hoi den bezala, gu eta gainerako ikastolak ondoan edukiko gaituzue. Elkarrekin egin behar duzuen ibilbide oparoa izan dadin opa dizuegu. Gozatu momentua eta gozatu bideaz. Mesedez, igo zaitezte Marta Tejada eta Garbine Zulaika, Erentzun ikastolako lehendakaria eta zuzendaria, Eider Sagastibeltza eta Uxue Lazkano, Sanfermin ikastolako lehendakaria eta zuzendaria.
Guau! Ase ohorea, momentu hontan sentitzen dena, ez? Eta, bueno, dudarik gabe gaurko eguna bihotzean gordetak gelditzen den horietakoa izango da. Pas ez ziganda ikastolak pasa berri digun lekuko hau jasotzeak, edo momentu honetara iristeak, sentiarazten digu alde batetik harrotasuna, beste batetik eskertza, baino batez ere sentitzen duguna, batez ere da ilusioa. 2026an, Erentzun ikastola eta San Fermin ikastola izango gara, elkarrekin Nafarroa oinezaren gidari. Erronka izugarria dugula badakigu, jakin badakigu, baina badakigu baita ere, sarean lan egiteak, elkarren gogoak eta indarrak batzeak lagunduko digula gauza handiak lortzen. Nafarroa oineza ez da bakarrik festa bat soilik, komunitate oso bat gara, eskutik helduta doan herri bat gara, eta euskararen alde amets berari eusten diogu. Eta une honetan gu prest gaude amets horri indartsu eta irrikitan eusteko. Guk ere egin nahi dugu amets hori, eta amets hori egin bihurtu dadin aurrera egingo dugu. Nafarroan denok gara beharrezkoak, herri txikietan eta hiriburuetan, ume txikien irribarreetan eta euren gurasoen konpromezuan. Guztiok elkarrekin egiten dugu euskararen normalizazioaren bidea, pausoz, bihotzetik eta tinkotasunez. Horregatik, euskaltzale guztioi esan nahi dizuegu, zuen laguntza, zuen babesa eta zuen energia dira gure indarra. 2026an, euskarak bere ahotsa ozen entzungo du Nafarroa guztian. Mila esker bihotzez. Bukatzeko, espero dut ilusioz prestatu dugun egitaragoaz gozatzea, eta aurtengo abestiak dioen bezala ez ahaztu, euskara edo ezkara. Barkatu, baina zertan zabiltzate? Argazki eta txarla gehiagorik ez, nahikoa da ez, belarriek min egiten didate. Nik jada jolastu nahi dut. Mokadutxo bat, dantzatu, eta noski egun garrantzitsu honetan euskaraz bizi nahi dut. Venga, guazen gunetara ondo pasatzera. Agur!